eman eta bueno, ez da moduriko defentsak apurtzeko, ez? Ez omen da banik eman. Eta albotik irten da baloi azkenerako eta sakea hanpo ordiziarentzat izango da. Eri aurrera eroritako baloia iruditu zait. Bai. Zentzen Pablo Rey. Ez. Hemen ondoko hegalek honetako hegala dena den beti bezala Jorge Gutierre da. Zenbakiak guri eman dizkiguten zenbakiak ez daude ondo. Ez, ondoko hegal honetako.